Arantxa Atxukarro, Beraztegitik etorritako korrikalaria izan da aurtengo Urban Traileko irabazlea nesken taldean. Zer moduz moldatu zara lasterketan, Arantxa? Oso ondo, ezjakintasunan etorri gea. Kuriosidade genuke nolako izango zen lasterketa, 750 eskilera eta oso benetan oso polita. Eta gorra, nundi nora ukido zuzuk lasterketan berri? Hoi, kirol probaken ligan parte hartu, parte hartzeko bueno, puntuaketako zen, eta bueno, animatu gea ni eta Emiliano, eta aurrera. Eta hoxe, esan dozu gogorra eskilaren kontua, ez da? Korrikalari asko ez dira egoten oso konbentzituta gai horrekin, beste muskulu batzuk erabiltzen dialako, zela ikusi dozuzu? Ni eskileratan zero. Naiz bat egin zen, torri ganeen beroketa pixka bat egiteko, egin dugu igogeta bat eskileratan eta esan dugu. Osea, gaur sufritu behar dugu, eta biharra bufetak. Baina, merezi dau. Bai, merezi dau, bai. Oso polita. Bai. Desberdina. Bueno, horri bilzaete pare-parian, Elena eta zeu denbora guztian, da zeia estrategia pentsauta zekazu, pero... Bai, esan de, bueno, badaukaten jarraitzea, elburu bezala hartu den berai jarraitzea, eta indarra galditzen bat zaizki, ba... Bazergatik ez, ez? Oixe, ondo ateratzen bada, ondo eta bestela, ba, bida. Bueno, aurtengo esperientzia eta gero, igual goizte dira, baina datorren urtean, igual errepikatuko duzu? Ba, igual bai, eh? Bai, normalen... Gustoko ditutenak errepikatzen ditut. Eta, gomendatuko zenduke, zalantzan dagoen horrendako? Bai. Amarretik amar. Osondo, basorionak, ez dugu izan behin. Korrikalak izan hau azken itzulian sartzeko.